Zergatzen da, ba, bueno, ba, esaten denean, ba, 2015erako estatus berri bat nahi duela sortzea, eta esaten duenean horren inguruan lantalde bat sortzea nahi duela, eta ez dakigu benetan, bueno, ba, zer nahi duen, erose eskaintzen duen Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta zentu horretan, ikusi beharko dana da, beste gauza batzuetan moduan, ez da, ze planteamendu dauden mahai gainean, eta bateragarri izan daitekeen guk nahi duguna, guk plantatzen duguna, eta beraiek plantatzen dutena. Katalunian, gertatzen ari dena momentu enten, 2013ko hasieran gaude, baina 2012an etzuten espero, urtebete lehenago, 2013an etzuten espero, urtebete geroago horrelako egoeran egon egitezkenik. Gizartean mugitzen bada, eta horretan lan emarko dugu, ezta alderdiek han ikusien bezala, bueno, ba, mugitzeko aukerari besterik ez dute izango da.